iritsi da momentua. Hemen da gure oligrafoa. Hemendik pasadia Pello Urizar, Andoni Ortuzar, Juan Carlos Izagirre, Itxasoa, lasai Laura, Idoia Mendia, lasai entzaitek. Jose Mari Aznar, Aznar ez da pasada. Ez da torriko, ez da konpiatuko. Venga, bai, hasiko lagea. Txegila, bolo bil, bolo bila. Autonomoa da, hau ez, zera nik dakat, eh? Oso inteligentia. Horren ondon gaudela, horren... Hau, nuzko, hau, 125. Zer izango hendik, eh? Auskalo. Bueno, lasa izaude, ez da? Ez, batira. Ez. Ez. Ealki, edigo aldera. Amala humila jarraitza aile baino gehiago dituzu Twitterren. Amala humila irundar aro gehi uste zen ditu batzo. Estoikon... Follow ez padoin? Estoikon basagoiti plataformak berriz... Hago egia da. Egun da berrogeita bi besteik, ez? Egi alda datu hau jakinik basagoitiren follower egingo zehala. Euska behai launtza. A ber, seguren, egun tapiko horiek izango dira Mexiko bizi direnak, ze basagoiti... Anda, hor. Anda, bil. Zemuz da bil, por cierto? Ba, lengu nire torri zen, guapo, moreno, argalduta... Zeta, Cancún, no? Ez? Ez, Mexiko. Guapo, moreno, argalduta... Ez da, guapo, ez da, moreno... Lehen ere etzen baura oso gizien egoten, ala? Mira, nik gauza bat, horren hau esaten dudala gauza bat ikasi dut. Politikan, ondo hitz egiteak egiten du kalte handiagoa, irenka ibiltzeak baina. Horregatik esan duzu... Berde, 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 berde. Guapo, argal, horregatik esan duzu. Ez, ez, ba, baina irentzeko azmori gabe. Bai. Egi alda tabernetan olibak eskatzeakoan, La Española markak horik ez ateatzeko esaten diozula zerbitzariari. Ez da egia. Ez da egia. Ez da egia. Egia da, eskatzeko. Ze marka eskatze duzu, ba? Ba, antxoa dunak. Antxoa dunak, goxua. Bai. Antxoa dunak, gustatzen izkio. Laura. Nei ez ba, nei ez dur dunak egio igual. Ez, eh? Bueno, sigue caldo. Bueno, ya no hay más. En vez de debate, más sorte agua. De repente, no te interesa. Anchoa, ezurrakin, edo, o sea, aceite una... Anchoa aquí, no, ezurrakin. Vidali 6-0-bos. Yo no la coa querer. Hemen che baleude. Dana barrua. Bueno, miren, biarko entrevista aceite una aquí. ¿Eh? Vale. Egi alda, telebistan, Espainiako futbol selekzioaren partida bat ikusi baino, nahiago zenukela, Sálvame Deluxe. Ba, bai ez esateko egon naz, baina gero galderaren bigarren parte. Orduan... Erotu zaigu. Ala ere, bai, esaldu nuke bai ez. Bai. Ala ere, nahiago du, Sálvame Deluxe ikusi. Bai, ze, a ber, txarretatik... Nila nabizu, batek futbolatzezu gehiagik gustatzen da. Espainiako selezioa da, batzezu, bate interesatzen. Orduan, bakinak zer dio? Ba! Gezurra! Gezurra eta nahizu? La roja, esate baina, la roja! Ba, ba, zeizago duzu, aukeretzen oso ona, bien artian. Zaila zenu, bai. Bai, bai. Laura, egi alda Tasio Erkizia txiste berdea kontatzen ahitzen dela etengabe? Ba, nahi nuke. Nahi nuke. Nik ez diot bat ere entzu, baina... Prez entzuteko. Ez, ez, berdia kontatzen dut. Berdia kontatzen dut. Laura, egi alda, ilapaindegira joaten zarenean, 10 minutos hartut Espainiako erreginaren erreportaiak irakurtzen dituzula. Bai, egia da. Eta intereskarriak izaten aldira? Egunean ipini behar nahi. Oso gutxitan jaten naz ilapaindegira, bakarrik ilea mostera, ez dut intatzen, ez dut besterik egiten. Orduan, bi hilabetetik behin edo bi terditik behin baldimanoa, egunean ipini behar nahez, eta dena irentzi egiten dut, hola, lekturas... Eta monarkiari buruzko gora berak eta interesatzen zaizkizu? Dena, botatzen duten guztia, jantzia, korrazkerak, dena. Egunean ipintzeko, nor eskondu den norekin, nor banandu den,
Semi alabak, eta bai, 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 eta oso txeratuta ibiltzen, ez. Igual hasi berko dut tintatzen edo. Kutile gehiago jakiteko. Claro. Ederki. Bueno, bain, kontra entrevista bat imerizu, Laura. Azta gita, bai. Inoiz egin dizuten, baina gaur. Hauken dingo. Bai, bai, lase, lase, lase. Bai, bai, ja, bere erantzuna dut egia. Egia bero bila beha jakin dezala. Inor gehiago ez. Oen, kontra entrevista egin goizugu. Ea, inoiz egin dizuten, erantzun bat emango izugu, eta zuk galdera asmatu berko ezu. Ia ba. Bale? Gau gerezkiago, sekula egin. Ez, guretzak hori, lehenengo zea da. Mundu naurreneko aldiz, eh? Hori, hori, ea ba, orduan, astean bitan, erantzuna da, astean bitan, gustatuko litzaidakena, baino gutxiagotan. Galdera zein izan da hor? Zein izan da? Erantzuna da, astean bitan, gustatuko litzaidakena, baina gutxiagotan. Lagunekin ibili. Ona. Lagunekin ibiltzen zara, izango zen zuretzat galdera. Zenbatero ibiltzen zara lagunekin. Hori da. Vale, astean bitan. Vale. Hau xe da, bigarren erantzuna. Zure bigarren erantzuna. Ez pentsa, ezagutu ondoren maitagarria izan daiteke. Zein da galdera? Galdera da, zer ibiltzen zaizu Maneiro? Zer iruditzen zaizu Gorka Maneiro eta erantzuna, ez pentsa, ezagutu ondoren maitagarria izan daiteke. Eta faena edarra egin dio, eta huesateatik. Gauzak nola dauden ikusita, borondate honenarekin ere ondo hitz egin ezkero, azkenian gainera etorriko zizkio, epela izateagatik, eta biguna, eta... Enioke faenarekin egin nahi, baina hori esan da... Beste erantzun bat, azkena, eh? Bai. A ber, ezin dut jasan. Jasan, ezin dut jasan. Galdera izango litzateke. Zer eragiten dizu faltzukeriak? Zer eragiten dizu faltzukeriak eta ezin dut jasan. Arra! Jasan, digarrena. Jasan, digarrena. Jasan. Earki! Bueno, ondo, Laura. Ba, pixkabak gehiago ezagutu zaitugu. Bueno, ba, ni oso guztara gona, ez bildututa torren ez, eh? Eskaratuta, benetan. Ez du sinesten. Ba, bai, ala da. Bai, benetan. Ipini poligrafoa, ikusiko da. Besteko respetua sartzen aldu, Alkaine. Bai, Alkaine, segurura. Ez, banan agian ausarteko nintzateke, baina Laurak batera. Eta hain maskulinoa da hemen dagoen giroa. Uf, ikaratuta gonaz. Bai. Dezentetan entzun behar izaten dugu. Bai, saio etortzea batzuta, baina esegatuko jo, gehiotan etortzeko. Ez aldera ezazte. Bueno, dena den ez dira gaizki moldatu Laurak eta Laura. Earki, Josia. Laura Mintegi, eskarek asko kontrako eztarrian izateagatik. Izan ongi, eutxi goiari. Bai, eskarek asko. Urren arte. Bueno, eta zuen gortxe segi, hemen sintzai kontrako eztarrian. Zurrutia jun, oain, debutain godun talde bat hemen. Deo Iasko!